saria, beraz, gerturatu daitezela aurten txapeldunorde izan diren Iriarte Amondarei eta Ainara Loiarte. Lehenengo aldiz finalean sartu eta irabazleak 2015 urtean, Ainarika Izarne Bigotea. Lehendabizi garaikurra jasoko dute, gaztetxoek emeak emango dioten lehendabizi garaikurra. Eta txapeldunak noski txapela behar du, txapela banatzeko hemen ditugu Miren Agirre Urreta, Eneko eta Maiur semeak, buruan jarri. Eta beste bigarren txapela banatzeko Ainara Loiarte eta Ainara. Ez dugu dira, mutilena banako ostean arrazkineko denak egin izanguta. Mutilen kategoriara pasako gara. Argi zehon, anaien arteko lehia zela eta partek edo besteak aurten urdine izan da, baina edo zelabak ere partidu bikaina egin dutelako. Jaso ditzagun txalo zaparra handi batekin aurtengo txapelun ordeak eskudero anaia. Iaz garaile eta aurten txapelun orde. Eta bosgarren edizionetako irabazleak Loidi Anaiak, Julen eta Ander. Eta txapela Irizarko Gorka Errantz eta Aldoni Alvarezek banatu dira. Joan ginen da, egin genduan bazkaldu, zerbeza batzuk tarteko ziren, nere buruan saldu. Palaren kontra esku zaitzeak logikarikan bahaldu. Nik giro hause ikusi nahi dut, irabazi edo galdu. Oso polita izango data, nahi badezue azaldu. Nahi badezue
botellero, Mateo 11, 20 eta 11, naizta kanpoan gelditu. Txapelketa hau antolatzeak badu 11 meritu. Horretarako denen aurrean bera nahi nuke saritu. Mesedez denok ireki begi, gizon horregi begitu. Txapelduna izan gabere, txapela merezi baitu. Txapela merezi